Bai, Jose Javier, azken galdera. Irudikatu hurrengo urtean zeu izango zarela lehen sektorean Euskal Autonomia Elkartean edukiko dugun kontseilaria. Zer ideia, zer planteamendu, zer bizio jarriko edo zenituzke martxan edo departamentu egin partekatuko zenituzke? Bueno, hombre, suposatzen dut horrelako posto batera iriste zeanean, claro, zu dituzun ideiak, zu dituzun pentsamentuak, askotan ezingo dira egin, suposatzen dut ez dira larresi izango gauzak aurrera eramatea, hor kondizionante asko izango dira, eta, claro, nik ez nioke inori leziorik eman nahi, claro. Baina, bueno, bai hor, hola, azkar, ote prontoan ez esango nuke, pues, nik egongo nuke aurrena definitu zer dan guretzat estrategikoa. Beti esaten dugu lehen sektorea era estrategikoa, lehen sektoreak erikagaiak ekoizten dituelako, ingurudura mantentzen duelako, kulturaren kuna delako, abar, bueno, ze baloren ditugu mantentzea, ze baloren ditugu jarraitzea, eta hor enbako genuke definitu zer den estrategikoa, eta hori lehentasun maila batean jarri. Orduan, estrategikoa denak, askotan, mantendu behar da, bai edo bai, beste sektoretan eta beste arlotan bezala. Orduan, estrategikoa balima da, hor gu bolkatu behar ditugu baliabide guztiak. Gu ditugun indar guztiak, behar ditugu bideratu politika guztiak, indar guztiak, gauza hori, guna ditugun helburu horiek aurrera eramateko. Askotan ez dira aktibidadeak errentagarriak izango, baina guretzat estrategikoa balima dira, horien mantendu beharko genituzke, noda edo hala. Hori ja, esatea ze politika bidez, hor postu hortan da honak definitu beharko dituzke. Eta inkusiz ingurua eta inkusiz gizarteak zer eskatzen duen eta zer nahi duen. Nik ikusten dut baita ere, hor gaude sektoreak elikagaiak ekoizten dituela, elikagai subirtasuna nahi dugula, eta ikusten dut baita ere, administrazioen esku dauden hainbat eta hainbat jantoki, residentzi, eskola, zaharretxe eta abar, nun administrazioak jarraitzazken bere mugak eta bere legeak, eta inkluso bere prezioak, galtzen dugula aukera hori beste enpresan batzuen truke. Guk hemen ez dugu ekoizten konsumitzen denaren 20% gutxiago, beraz, bera leku horietan, zati batean, ez da esaten eroko unean, zati batean bertako elikagaiak erabiliko balia, 100 ematen dian menu kopuruarekin, pentsatu nolako oxigenoa, nolako arnasa emango genioken sektoreari eta sektoretik bizi den jendeari. Eskerrik asko, Jose Javier. Ez horretik.